Salatzen dugu Donostiako udalaren deriba erasokor eta arrazista. Modu arbitrarioan gurekin bizi diren pertsonen eskubide oinarrizkoenak zapaltzen ari dena. PP-ko zinegotzi Borja Korominasek bultzatutako ekintzak. Gorrotoa sustatzen duten beste gizarte hedabide batzuekin batera, kanpaina bat egiten ari dira magrebtarren kolektiboa segurtasun ezarekin eta delinkuentziarekin zuzenean erlazionatzeko, eta gazte horien aurkako indarkeria adierazpenak eta ekintzak sustatzen ari dira. Azken egunotan, 11 gazte Manteo ingurutik atera dituzte, aurrez abisurik eman gabe. Udaltzaingoak, ertzaintzak eta nazionalak batera. Txikitutako hainbat txabola eta lapurtutako euren gauzak. Guztiak gaztelaniazko klasetara eta ikastaro profesionaletara joaten dira. Ez dira gaizkileak, beste edozeinek bezala etorkizuna landu nahi duten pertsonak baino ez. Batzuek, beren aleginaren bidez, asentamentu baketsuak, diskretuak eta herritarren bistatik baztertuak sortu dituzte. Udaltzaingoak normalki eta aldizka kontrolatuak gatazkarik eta istilurik gabe. Ulertezina egiten zaigu zein gogor tratatzen diren, hain zuzen ere egoera okerragoan daudenak. Ez gure izenean, eskubideak guztionak ez badira, ez dira eskubideak.